berrelkartu behar gera, emozionalki, bihotzetik, burutik, konfiantza gure indarretan berriz ere berrartzeko eta esateko herri honek badu etorkizuna, herri honek badu indarra, herri honek baditu energia intelektual nahikoak aurrera egiteko eta herri honek aurrera egingo dula. Eta beraz, espero duguna da, Bilboko kaleak betetzea aldarrikatzeko hemen gaudela, bidean jarraitzen dugula eta bide hori lortu arte jarraituko dugula.